30 da gaur, eta asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Irudietan ikusi duzuen moduan aireportuan harrera egin, ostean bere herrian ere ongietorria eman diote Txomin Arana Ereñarrari Dakar lasterketatik bueltan. Egun hotzari aurre eginez, harrera beroa egin zioten Txomin Arana Ereñarrari zapatuan, txalos eta konfetiz girotutako ongietorrian. Moto gainean sartu zen Ereñoko plazara egun horretan bertako motogidaria eta atzetik jarraitu zioten hainbat eta hainbat motorzalek. Motoak aparkatuta aurrezkoa egin zion dantzariak ondoren eta udaletxeko balkoira atera zen segidan. Ereñoko alkate Joseba Sarragoikoetxeak eman zion Aranari hitza eta txapela, eta azken horrek herriak erakutsitako laguntza eskertzeko aprobetxatu zuen momentua. Bitartean, dozenaka lagun ziren herriko plazatik balkoira begira. Baskaltzeko ordua ere iritsi zen eta guztira 300 lagun bildu ziren. Baskalostean, sariak jaso zituzten Roberto Arrieta Pipi mekanikariak eta Aranak berak. Moto gidariaren lagunek egindako bideoemanaldiaren ostean, dantza eginaz igaro zuten gaua musikaren laguntzagaz. Hala jarraitu zuten hainbatek jaialdiari amaiera eman zioten arte. Ereñarrek, eskualdekoek, zein ingurukoek parte hartu zuten egun horretan. Bermeoko saihesbidea udabarrirako ireki gura du Bizkaiko Foru Aldundiak. Azpiegitura horrek 3 zubi izango ditu luzeena, Artike bidekoa jartzeko maniobra Martitzenean egin zuten. 155 metroko plataforma bere pilote baten gainean biratzea zen Bizkaiko Foru Aldunditik jakinarazi legez erronka tekniko nagusienetakoa. Lan hori Martitzenean egin zuten eta arrakastaz amaitu zuten. Martitzeneko maniobra konplexua egin ahal izateko beharrezkoa izan zuten edukiera handiko garabi bat erabiltzea. Horregatik kalea zirkulaziorako moztu behar izan zuten. Bermeoko saihesbideak hego-ekialdetik inguratuko du herrigunea eta 3 kilometroko luzera izango du. Bizkaiko Foru Aldundiak emandako datuen arabera, saihesbideak egunero 2000 ibilgailu aterako ditu herrigunetik. Ibilgailu horietako gehienak gainera astunak izango direla zehaztu dute. Aldundiak 53 milioi euroko inbertsioa egin du Bermeoko saihesbidean eta udaberrirako prest egotea espero dute. Urari ondare natural bezala duen balioa aitortzeko kanpainaren baitan ikastetxeekin egindako lanaren emaitzak jasotzen ari da orain Busturialdeko Ur-Partzuergoa martxora bitartean, gizarte eragileekin zein enpresa eta ostalariekin konpromisoak zehazteko lan egingo. Ura ondare naturala da, zaindu beharrekoa. Busturialdeko herritarrak horretaz jabetu daitezen kontzientziazio kanpaina abiarazi du Busturialdeko Ur-Partzuergoak. Azaroan eman zuten horren berri eta eskualdeko talde, elkarte eta eragileekin harremanetan jarri dira. Izan ere, nork bere esparruan zer egin dezakeen zehaztu gura dute elkarrekin. Bide hori oraindik lantzeko dute eta kontzientziazio kanpaina hori otsailean zehar joango dira zehazten. Orain, otsailean ikastetxeetan azaroan hasitako kanpainaren emaitzak batzea eta ondorioak ateratzea izango da egin beharra. Eskola umeei zuzendutako kanpaina berezi bat diseinatu eta ura ondare bezala ikasleengana hurbiltzea izango du helburu. Horretarako, umeek bete beharreko 3 fitxa banatu dituzte ikastetxeetan. Parte hartzea handia izan dela azpimarratu du Partzuergoko presidente Iratxe Arriolak eta kanpainaren balorazio positiboa egin du. Kirolean aipatu Urdaibai Eskubaloi taldeko kadeteak bigarren sailkatu direla Bizkaiko lauko finalean. Asteburu honetan Elgoibarren izango dituzte partidak. Bestalde Iskander Kobeaga Ereñoko Muserra ere albiste dugu oraingoan izan ere. Espainiako kopako azken aurreko lasterketan izango da domeka honetan Galizian. Albistegia amaitzeko, joan den asteburuan Bermeon ia 800 lagun batu zituen herri lasterketaren irudiak berreskuratu ditugu. Datorren astean izango gara berriro zuekin, gogoratu bitartean busturialdea.itza.eu atarian izango duzuela azken ordukoan berri. Ondo izan.